badakizue, Ferminen lau hamarkadako ibilbide hori, ez da ez euskal musikaren, euskal rockaren ibilbide horretan izen bakarra, eta zenbat oroitzeko adinako izen abizenak, baita ez izenak ere, Eldrogas edota Enrique Villarreal ezagutuko duzu, ez da, orain gutxi Txanteran bertan, bere auzoan ikusi dugulako, urtero bezalaxe, ez die utxik egin bertako bizilagunei, eta kontzertu intimo eta gertuko hori eman die, barrikadako buru izandako Iruñako musikari ezagunak. Tira, orain honetan, super bilduma batekin dator Eldrogas, eta aizue, aitzakerik ez zaizue falta, irudiotan ikusten duzuen, Iruñeko Navarra Arenako kontzertu ikaragarri horretako irudiak bakarrik ez, urte guztiotako baita eskuz idatzitako oharrak, argazkiak eta bizipen ugari. Ziur jarraitzaile sutsu zaretenok eskuratzeko desiatzen izango zaretela, eta besteok berriz memoria berreskuratzeko, freskatzeko, eta zuzeneko musika honetaz gozatzeko. Honekin, agur esango ditzugu, baina badakizue bihar hemen izango dituzuela, kolpez kolpe, antenatik utxik egin gabe, ez utxik egin zuek, eta badakizue informazio zerbitzu zuzena, gertukoa, ezoikoa akaso eta azido ukituarekin, baina fidagarria noski baiet, mila esker horreztalen izategatik beste egin. Las botas negras sin limpiar, miro sin ganas el reloj, a mi colega estará. Amigo de la oscuridad, no me busques esta noche, estaré en otro lugar. Miro sin ganas el reloj, a mi colega estará. Sin ganas el reloj, a mi colega estará esperando en un billar, en un billar, en un billar, en un billar. Zertako enpresa, eman azazu minutu bat, zertako itxura zalatzera izira, ez zitela beldurtu eta zauriunat. Hei, nora zoaz orain, begira nora diren gure bazterrak, egi puskak faltarik dugu, almartean zertatzen lentzu, eto, bautei, zidea. Ikusten,
300.000 pertsonak erabiltzen dute metroa egunero. Bizkaibusen 328 autobusek konektatzen dute Bizkaia egunero. Gaur lanean ari gara, etorkizunean hobeto mugizaitezen. Getxo eta Bilbo itsasadarretik lotzeko bulebarrarekin eta Zornotza eta Durango arteko bidegorriarekin. Itsasadarraren azpiko tunelarekin, metroaren luzapenarekin. Bizkaiko Foru Aldundia. Iragan igandeko Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeen ondotik, gobernu osatzeko elkarrizketak datorren astelehenean abiatuko dituztela iragarri dute AJak eta PSEek ohar bateratu batean. Gaur zabaldu duten oharrean nabarmendu dutenez, asmo handiko programa eta Legebiltzarraren babes zabala abiapuntu gisa hartuta, Jaurlaritza sendoa osatzea da helburua Euskadiri egonkortasuna ongizatea eta aurrera bidea eskaintzeko eta datozen urteetarako erronka ugariei aurre egin ahal izateko. Euskal Kostaldeko portuak antxoaz bete dira, gaur goizean adibidez 330 ton antxoa ekarri dituzten 50 ontzi porturatu dira Getarian. Getariako kofradiako lehendakariak pozik dago, kantitatea esanguratsua delako eta onuragarria delako bai arrantzalentzat, bai kontsumitzaientzat. Hamabosta itxi dute Zizur eta Landaben artean kamioi batek su hartu ostean Foruzaingoak jakinarazi duenez. Zorionez ez da inor zauritu, baina ibilgailuak bidea oztopatzen duenez, pilaketak sortu dira inguruan. Apirilaren 6an Atletiken 25. kopako tituluak Kartujan jaso eta gero Iker Muniain kapitainak iragarri du ez dela talde zuri-gorrian arituko datorren denboraldian. Klubaren sare sozialetan argitaratutako bideo baten bidez jakinarazi du albistea, taldekideei Lezamako aldagelan jakinarazi ostean. Unkituta eman die berria taldekideei eta haiek ere unkitu egin dira. Zoriontsu doala azpimarratu du, hainbeste kostata irabazi duten 25. Espainiako kopa jasota eta 40 urteren ostean gabarra aterata. Gabon eta ongi etorri, AJak eta PSEek bilera egingo dute astelehenean gobernu osatzeko negoziazioak abiatzeko. Bilera goizeko 11:30 egingo da Sabin etxean. EAJaren izenean Andoni Ortuzar, Imanol Pradales, Joseba Aurreko etxea eta Bakartxo Telleriak parte hartuko dute eta PSEek ordezkaritza Eneko Andueza, Miguel Ángel Morales eta Begoña Gilek osatuko dute. Bestalde, EAJak ez du bilera errondarik egingo. PSEren idazkari nagusieneko Anduezak Radio Euskadiri adierazi dionez, haien asmoa da egiturazko aldaketa sakonak eragitea Eusko Jaurlaritzaren jardueretan, bereziki osasungintzan, hezkuntzan eta industria arloan. Beti esan dugu prest gauzela edozein materia kudeatzeko, ez da, eta gainera badakagu jende prestatuta erantzukizun hori hartzeko, ez da, beraz, ez gara beldur, eta osasun saila kudeatu behar badegu, kudeatuko dugu arazo barik, ikusiko dugu zer nolako intentzioak dituen EAJak. Alde batetik, ni postu ninduan atzo Andoni Ortuzarreri entzutia, urrengo gobernua progresista izango dala, ez da. Hori antzematen dau, pasatako legealdixan gertatu zen moduan, gure programako portzentai haundi bat, gobernu programan egongo dela, hori zoriontzekoa da. Eta beste aldetik, uste dut ere, belaunaldi aldaketa bat egon dela, eta horre errelebo bat egon dela, lehendakaria ere ezberdina izango da, itun hori sinatzen baldin bada, eta hori ere, uste dut, gobernua ere eraldatzeko eta pertsonak aldatzeko aukeri aukiko ditugula alde batetik eta bestetik.
Gizarte gaietan EHUk Palestina laguntzeko manifestua Gazako hondamendi humanitarioaren aurrean izeneko adierazpena onartu du asteazken honetan. Leioako Palestinaren aldeko sarearen esanetan ordea, asmo honen adierazpen hutsa da eta ez du benetako konpromisorik hartzen, gainera genozidio bat dela nabarmendu du. Ere ahalegin horren parte batek. Hala ere, manifestua erdibidean geratzen dela azpimarratu nahi du. Asmo ez eta bermatzen ere zeintzuk izango diren bitartekoak. Zuzenean israeldarra izan ez arren gure sarea eta horren ordez zehaztasun zituen asmo honeko adierazpena onartu da. Gainera, adierazpen horrek ez du zehazten nork eta nola eramango duen aurrera Israelek. Estatu Espainiarreko unibertsitateen sare zabalakoaren Donostia defendatuz koordinakundea hiriko hainbat gizarte mugimenduk eta bizilagunen elkartek osatzen dute eta bulebarra herritarron plaza bilakatuko dute larunbatean. Donostiako egungo hiri ereduak gutxiengo baten onurara bideratuta dagoela salatu dute. Donostiako egungo hiri eredua gutxiengo baten onurara bideratuta dago. Gehiengoaren bizi baldintzak baztertuta geratzen diren sektore pribilegiatuenen mesedetan. Espekulazio, turismo eta luxuzko negozioen aldeko udal gobernuaren erabakiak bata bestearen atzetik hartzen dira. Hiria turistifikazio prozesu basatian sartu, etxe bizitza larrialdea areagotu. Bizilagunak auzotatik kanporatu, ondare arkitektonikoa eta naturala suntsitu, berdeguneak murriztu, merkataritza txikia galdu eta hiriko sari soziokulturalari eragiten dio bitartean. Euskararen inguruko berriei dagokionez elkarretaratzea egin du gaur Euskal Herrian euskaraz mugimendu euskaltzaleak Bilbon euskaldunok gainditu behar ditugun oztopoak salatu eta euskararen udal ordenantza behar dugula aldarrikatzeko. Euskaldunon arrotze astea ekimenaren baitan egin dute eskubideak kalera eraman eta euskararen aldeko borrokak berpizteko. Etorkizuneko ekimen eta jaiei dagokionez Hernanin hasiko gara, badator Bizipoza jaia larunbatean izango da egitasmoaren festa handia. Bizipoza jaia egingo dute datorren larunbatean Hernanin. Bizipoza elkartea osatzen duten 35 elkarteak izango dira jaiaren protagonistak. Azkenean guk nahi duguna da jaian protagonismo elkartei eman, gure herriko plazere elkartei eskaini eta erdigunean beraiek jarri. Bisibilizazio ariketa bada, bozgorailu bat gara Bizipozatik edo saiatzen gara behintzat eta bozgorailu hori eskaini nahi diegu elkartei. Askotariko ekitaldiak antolatu dituzte herriko hainbat eragileren artean, eta tailerrak, jolasak, dantza emanaldiak, zapotxin, porrotx eta manimototxen irri, kantu eta dantza emanaldia, eta Bizipoza elkarteko kideei egindako eskertza eta aitortza ekitaldia izango dira besteak beste. Ez da Bizipozaren jaia bakarrik eta aipatu dizudan bezala ere Hernaniko eragilei deialdia egin zaie, zenbait bilera egin ditugu. Azkenean Hernaniarrok ere gure jai bezala hartu dugula iruditzen zait, eta bai Bizipozaren aldetik eta bai Hernaniarren aldetik egitarau potoloa osatu da. Zein hizkuntza zerbitzua ere eukiko dugula eta gaur komunitateen familiak ere gonbidatuta daudela eta beraien lekua ere eukiko dutela. Elkarteen bozgoragailua izango da jaia. Beren errealitatea ikusarazteko eguna. Denona eta denontzat beharko lukeen Euskal Herri inklusiboa eraikitze bidean.
Lau egun falta dira Arabako zaindariaren egunerako eta gaur eman du San Prudentzio eta Estibalizko Andre Mariaren omenezko jaiak iragartzeko pregoia. Teresa Ibañez aktoreak Probintzia plazan arratsaldeko 8:00 izan da ekitaldia eta bertan parte hartu dute herritarrek. Apirila bukatzen ari delarik, egun bereziak izaten dira hauek Araban, Lurraldea, San Prudentzio eta Estibalizko jaietan murgiltzen baita. San Prudentzio eguna igandean, apirilaren 28an bada ere, jai giroa nabaria da dagoeneko. Asteazkenarekin jaiak iragarriko dituen pregoia dugu Gasteizko Probintzia plazan. Teresa Ibañez aktoresa izango da aurtengo pregoiaren arduraduna. Murgiarrak urte luze zibilida telebista, zinean eta antzerkian lanean, arabar kulturaren adierazle nabarmena izanik. Izan duen ibilbide profesionala eta daukan konpromiso soziala aitortu nahi izan du Arabako Foru Aldundiak, arabar guztien jaien pregoilaritzat hautatuz. Asteazkenean izango da arratsaldeko 8:00 Gasteizko Probintzia plazan. Internet bidez jarraitzeko aukera egongo da ere Foru Aldundiaren webgunearen bitartez. Jaiei hasiera emango die pregoiak. Urrengo ekimen nagusienetako bat ostiralean izango dugu erretreta. Tuntuna eta trompeten soinuek plaza berria eta Foru Aldundia hartuko dituzte arratsaldeko 8:00 aurrera. Erretretan ez ezik, musika protagonista nabaria izango da jaietan. Bai hiriaren erdigunean zein Armentian, non 11 ekimen burutuko diren ostiral eta asteartea bitartean. Maiatzaren 1 amaituko dira jaiak Estibalizerako erromeriarekin. Musika, desagravioen azoka, bolo txapelketak, mota guztietako jarduerak egongo dira Estibalizko monasterioaren inguruetan, arabar guztien jaiei bukaera emateko. Euskal Herriko boio topaketak egingo dituzte Leitzan apirilaren 26-tik 28-ra. Ikusi. Elkartu daitezten neskak, batu ditzagun indarra, saratu daitezten denok, sor ditzagun harremana, bideak elkar banatu, prestatu eta armatu, oihukan kaleak hartu, kaleak hartu, kaleak hartu. Sortu da olatua bide berdina hartuz geurea borrokatuz feminismora batu ez gaitzazu gelditu ezten egingo dugu batea jotzea eman da lehen pausua sortu da olatua bide berdina hartuz geurea borrokatuz feminismora batu ez gaitzazu gelditu ezten egingo dugu batea jotzea. Milaka algara borroka bakarra mundua jateko gogoz jeki gara, elkarrez agutu gorputzak askatu, lanketari gabe norbera maitatu. Ametsak bete beldur gabe bizi, historia honetan gu gara pizti. Gizarte hau ez dago aldatzerik ez baldin badago aurrera pausori. Irten zure etzetik batu badi gugana, hori bai da egin beharreko lana. Gertatutakoak inoiz ez ahaztu ziparra hartuz etorkizun aldatuz. Feministo mugimendua gara, borrokalari historikoen itzala. Jarrai dezagun elkarrekin. Epaiaren eskutzi dute gaur arratsaldeko lehen orduan Donostiako Bidebi eta Kiroldegiko sexurasoarekin lotuta atxilotutako gizonezkoa. 13 urteko mutil batek pasaden asteartean salatu zuen sexurasoa egin ziola gizon batek Aldageletan. Atxilotuak 62 urte ditu eta atzo atxilotu zuten Donostiako Altza auzoan. Arrasateko Intxorta 1957 kultur elkarteak antolatuta, aitortza egin zitzaien apirilaren 20an Elgetako represaliatu erresistentei. Omenaldia zitza egiteko pantailaren beste aldean dugu Juan Ramon Garai, Intxorta 1957 kultur elkarteko kidea. Ongietorri, Juan Ramon? Arratsaldeon eskerrak zuei, deitzearren. Esan bezala, pasaden apirilaren 20an omenaldi aitortza bat egin zenieten Elgetako represaliatu erresistentei, baina aurretik koka gaitezen nolakoa izan zen 1956ko gerra zibilan Elgetan izan zen erresistentzia?
erresistentzia eredua izan zen. Eredua, zeratik gudari eta milizianoek naizta bitarteko baliabide militar asko gutxiago izan, gauza izan ziren, 3 porrot handiak eragiteko frankistai. Lehenengoa izan zen, 1936ko urriaren 4. Gainera, ordura arte Gipuzkoa, Eibar eta Elgetak kenduta beste dana erori izan, zeren baliabide militarrak oso desberdinak ziren. Baina Lezo Urrestia eta kontrabandoz irailaren 25ean sartutako fusilak eta metrailadoreekin baliabide militarrak jarri ziren bere ondoen, bata bestien ondoen. Eta horrela, baliabide militar berdinarekin frankistak ezien sartu eitxortak, eta horrela hasi izan resistentzia luze bat, gero 7 hilabete iraun zauena. Eta bigarren aldiz, eraso handia izan zen 1937ko apirilean. Etorri ziren frankistak baliabide militar asko gehiagorekin. Legion Kondor alemanak, Aviazione Legionari italianuak, mairuak, baina hala guztiz, baliabide militar asko gehiago izan da, apirilaren 20an erasoa jozutenien, porrota izan zuten berriz be, urrian bezala. 2 egun behar izan zuten indarrak berritzeko. Eta apirilaren 23an, goizez, berriz erasoa jozutenien, 3. porrota. Horregaitik, arratzaldean, Aviazione Legionari zer egin zauen, Elgetako herria txikitu. 10.000 tonelada lergai bota zauen Elgeta gainien. 200 kiloko bombak, 100 kilokoa, 50-koak mordua. Eta Elgeta guztia txikitu zuten. Elgeta guztia txikitu zuten eta herritarrei ere eragingo zien bombardaketa hark eta baita bombardaketa aurretik izandako resistentzia horrek, ezta? Bai, horixe, bai. Gertatzen dana da, nola 7 hilabeteko frentea nola egon zano, jente gehiena herritik alde eginda zegoen zibilak. Geratzen ziren bakarrik gudari eta milizianoa bertan, ezta? Eta esan dugulen ere, bombardaketa apirilaren 20an izan zen, baina aurretik ere leku estrategikoa izan zen Elgeta, intxorta bereziki, ezta? Bueno, izan zen estrategikoa 1936ko urrian 4tik 1937ko urriaren apirilaren 24 arte. 7 hilabete horietan. Eta gainera esan behar da, egon zala Franco, Bergaran, pentsatuaz, intxorta erorin bizala, apirilaren 20an. Baina ikusi zutenien, gudari eta milizionoak irmo mantentzen ziela, berri fanzan Burgosera, ezta? Esan dugu, zibilak apirilaren 20aren aurretik alboko herrietara edo kanpora joan zirela, baina bestela ere, bertan zeudenak borrokan ibili zirenak zeintzuk izan ziren? Horre, esan behar da, 7 hilabeteko resistentzia nola gonzan, bataioi asko egon zirela. Adibidez, 36ko borroketan, nola bataioia kondiokan antolatu gabe zeuden batzu, konpainia asko egon ziren. Konpainiak egon ziren CNT-kuak, Dragonesekuak, UHP-kuak, Bizkaigana, Arratia, Padura, Bizkaitar mordo bat, horrek izan ziren, 36an hasieran egon zirenak. Gero, hilebetetan beste bataio asko pasau ziren, eta 1937ko apirilean hori egon ziren bataioiak. Eta bataioak izan ziren, batetik Martiartu, Kirikino, Saseta, Mai Irrintzi, Larrañaga, Dragones, HP. Horrek izan ziren bataioiak, lehenengoko lerroan egon zirenak
1957ko borroketan, ezta? Bataioietan eta resistentzian pentsatzen dugunero, beti gizonak etortzen zaizkigu burura, bestela ere argi dago emakumeak ere izan zirela bertan, ezta? Eta oraingo honetan emakumeak komendu nahi izan dituzue, zer dela eta zer ikuspunturekin? Bueno, esan behar da, emakumeak borrokatzen egon zienak ez bakarrik bertakuak, baita ere kanpotarrak ere. Belgikarrak egon ziren, metraiora batekin, urriaren 4, emakume batzuk ziren gainera. Eta gero, miliziana batzuk ere ibili ziren, eta bi gainera hilak izan ziren, gerrako frontean. Bat Elgetarra, Isabel Berezinaga, eta beste bat, Gallartakoa Clara Moran. Horrek borroka inguruen ibiltzearen zaubien, ez da? Baina esan behar da, baita ere, emakumeak giza urraketa mota askotakoa jaso zauiala. Eta batzuk gizona bezala, bombardeotan hila, beste batzuk erailak, beste batzuk kartzelan egon ziren, baina emakume izatearren ere giza urraketa jaso zauien. Adibidez, bortxaketak, Elgetan emakume bat eman zigun bere testigantza, bideoan jasota dago Antoni Telleriana, badakigu beste emakume batzu egon zirela, bortxatuak izan zirenak, izenak ez direna kaleratu, eta baita ere, ulia, 0 hora, moztu zioten beste emakume batzei, ez da? Osea, egonik giza urraketa hauek emakume izatearren izan zen, ez da? Zuen iritziz, emakumeen testigantza hauek denboran galdu egin dira edo orain deskubritzen edo orain zabiltzate pixkanaka informazio hori biltzen eta ezagutarazten? Bueno, arazo bat daukagu eta da, memoria berreskuratzeko oso berandu hasi ginela estatuan. Zergatik, egon zalako trantzizioa emun zan bezala. Trantzizioan erabaki zauen astu egin bezala frankisten egindako erailketa guztiak eta biolenzia guztiak, eta zer gertatu zen, Danubok urtietan urte dezente galdu zirela, ezta? Guk adibidez, itxorta bezala 1986an hasi ginen lantzen gaia, memoriarena. Eta orduen, instituzioak ez ziguten laguntzen. Esaten ziguten hori astu egin behar zela. Eta, bueno, gero 2002tik aurrera, ja, delengoko fosak zertu zinien, atara zinien ja gudarik eta milizenoa ja, instituzioak hasi ziren aldatzen. Baina ordura arte urte asko galdu ziren. Hemen, 1978an, kausa generala frankismoa egin behar zizaien frankistak gerra galduta egin zioten bezala 1950tik aurrera, beste une batean egongo ginateke. Hori da, asko galdu zala. Eta guk adibidez orain ari gera gerrako umiak elkarrizketatzen, zatidiez bakarrak, bizi dizenak, lekukoak izan zirenak, hango borrokat edo hango giza urraketan, ezta? Eta hor, emakume asko da, eta guk horrek elkarrizketatzen ari gara hori. Memoria historikoaren berreskurapenean egiten duzue zuek lan, eta argi dago oraindik asko dagoela egiteke. Orduan, oraintxe bertan, esan bezala, gerrako umeetan ari zarete zuen indarrak jartzen, eta baita emakume hauen, gaur egun gehienak hilda dauden emakumeak gainera, emakume hauen testigantza jasotzen, ezta? Orain irudietan gainera ikusi dugu, Intxorta Kultura Elkarteak eginiko dokumentala, ezta? Beste aldea, gizona ez den hori, dokumental horrekin gainera emakumeak Elgetan eta baitan Giozarren ere bizi izan zuten testigantza edo bizipen horiek erakutsi nahi izan zenituzten. Omenaldi asko egin dituzue,
hau izan da emakumei begira egindako bat, aurrera begira, asmorik baduzu gehiago egiteko, beste omaien aldi edo beste, ze plan duzue? Atzera begira, gu 2016an egin genien omenaldi bat Elgetan emakume resistenteei. Emakume resistenteak milizianat ikasitzen eta Franco denporan torturatuak izen ziren zartuta, eta dana barruen. Eta izen zen, Elgetan egin ditugun omenaldetatik handixen hori izen zen. Gero erakusketa bat egin zen hemenek emana, ibili ginen herriz erakusketa horrekin. Eta, aurrera begira badaukagu proiektu batzuk oinari gera prestatzen datorren irailarako erakusketa bat arrasaten, gero Gernikara, Donostira eta Gran Bretañara eraman behar dana, eta gerrako mien inguruan, ez da? Elgetako emakume resistentei egin diozu oraingoan aitortza, lan handiago oraindik egiteke emakumeon memoria berreskuratzeari begira, eta hemendik Hamaika Telebistatik animoak besterik ezin dizkizuegu eman, sorte on, eta eskerrik asko, Juan Ramon Garai. Bakarrik esan, 151 resistente Elgetan omendu genduela pantzan larun batean. Eta horietatik 9 emakumeak izan zirela. Ados, eskerrik asko Juan Ramon Garai, eta entzuleak ea hurbiltzen diren intxortara, izan ere museo bat ere baitago bertan, eta badago gure memoria berreskuratzerako ordu hortan informatzeko gunea ere. Eskerrik asko. Zuei, mila esker. Ekonomiara salto, jarduera ekonomikoa pixka bat bizkortu zen 2023 amaieran Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan, eta erritmo horri eutsi dio 2024ko lehen hiruhilekoan ere. Eustatek aurreratu dituen datuen arabera, urtarrilaren batetik, martxoaren 31 doan tartean, ehuneko 0,5 hasi da barne produktu gordina 2023ko laugarren hiruhilekoan bezain beste. Esan genuen atzo ere, Gasteizko Mercedes lantegiak 13 eguneko geldialdia hasi du. Maiatzaren 6 arte etenik egongo da Gasteizko Mercedesko ekoizpena. Osotara 13 egunez luzatuko da geldialdia. Europar merkatuetan egondako eskari jaitsieragatik hartutako erabakia izan dela argudiatu du zuzendaritzak, arrazoi teknikoak ere aipatuz. Ekoizpena eskariari moldatzearen helburua duen geldialdiak langile guztiei eragingo diei. Bestetik, muntaketa eta margotze sailen ekoizpena maiatzeko ostiral guztietan etengo da ere. Maiatzak 10, 17, 24 eta 31 hain zuzen. Geldialdi hauetako gehienek lan hitzarmenak jasotzen duen malgutasun markoan ezarritako neurriekin konpentsatuko dira. Maiatzaren 10aren geldialdiarekin hori bai, poltsa horretara bideratutako ordu guztiak xahutuko dira. Ordutik aurrera egongo diren etenak, langile eta zuzendaritzak martxoan adostutako malgutasun programa berriaren gain geratuko ziren. Horren arabera, gelditutako orduen erdia berreskuratu beharko dituzte langileek.
Nazioartean Europako Parlamentuak indarkeria matxista arautzeko legea onartu du gaur, arauak delitutzat joko ditu mutilazio genitala, behartutako ezkontzak eta ziberjazarpena. Hala ere ez du delitutzat joko bortxaketa. 522 parlamentarik bozkatu dute alde, 27 kidek kontra eta 72 abstentzio egon dira. Parlamentuak onartu ostean Europar Kontseiluak berretsi beharko du. Europako Batasunak indarkeria matxista borrokatzeko onartuko duen lehenengo legea izango da. Europako Batzordearen arabera, Europan kutsadura urtero 300.000 bat pertsona hiltzen ditu. Europako Ingurumen Agentziaren arabera berriz 1,5 milioi lagun ziren 2021 eta heriotzen erdiak saihestu zitezkeela nabardu zuen. Arazo horri aurre egite aldera, airearen kalitatea hobetzeko 2008ko direktiba berritzea onartu zuen atzo Europako Parlamentuak Estrasburgon. Europako Batzordeak proposatutako testua moldatu eta adostu zuten otsailean Parlamentuak eta Europar Kontseiluak eta Ganberak ari bide eman ostean Kontseiluaren onespen formala falta da soilik zuzentaraua onartzeko. Nazioartean jarraituz, duela hilabete Peruko Renovación Popular alderdiak behartutako ardunaldietan adopzioa sustatzeko proposamena luzatu zuen. Gaur berriki argitara atera den proiektu berri bat izango dugu hizpide, hezkuntza sexual integrala eskoletatik atera nahi du alderdiak. Hala, gurasoak izango dira seme-alabek irakasgai hori hartzeko erabaki hartuko dutenak. Berosatrustegi. Egoera eta testuingurua hobeki ulertzeko datu batzuekin hasiko gara. Perun, nerabeen haurdunaldiek 140 egin zuten gora 2020tik 2022 bitarte. Aurten, 14 urtetik beherako 176 adingabe izan dira ama Osasun Ministerioaren datuen arabera. Eta gainera, datu ofizialek diotenez, bortxaketa gehienak, bortxaketen 170 zehazki, neskato adingabeek sufritzen dituzte. Azken 4 urteetan goranzko joera izan duen datua da, honakoa gainera. Zenbaki hauek nahikoa izan beharko lukete sexu heziketa integrala sustatzeko eta dagoena egotekotan indartzeko. Gauzak horrela Renovación Popular alderdiak gurasoei aukeratzeko beta eman nahi die. Seme alabak sexu heziketa jaso nahi ez izatearen atzean 11 arrazoi daudela egon daitezkela edo azpimarratzen dute alderditik. Hala familiak izanen dira informazio hori nola eman erabakiko dutenak euren sinesmenen arabera. Proposamen honek hezkuntza lege orokorrean jasota dagoen 5. artikulua aldatzea bilatzen du. Hala ere, kontra agertu direnak ere badira, Jessica Casani izan da horietako bat, emakumeen eskubideen aldeko estudioaren koordinatzaile da, eta berak dio proiektu honek ukatu egiten duela aurrek eta nerabeek duten eskubidea bere adinaren arabera, estatuaren partetik informazio egokia eta kalitatezkoa jasotzeko. Kasu honetan, beharrezkoa dena beren buruak babesteko eta sexu abusuak identifikatzeko eta salatzeko. Muniainen agurraz gain, zeberri dugu kiroletan, Jon Hernandez. Kaixo, zer moduz, kirolari dagokionez futbola eta ligarekin hasi behar dugu. Izugarrizko garaipena lortu zuena Alavesek Atletico Madrilen aurka Mendizorrotxan 2-0. Lehen minutuak nahasiak izan ziren, eta nahasmen hori Alavesek baliatu zuen 15. minutuan gola sartzeko. Benabidesek jarri zuen bat edautzeko markagailuan, area kanpotik jortik eta ona eginez, eta Oblak atezaina gaindituta. Lehen zatiko luzapenean epaiak penalti adierazi zuen Alavesen alde, Azpilikuetak baloia eskuarekin jo zuelako area barruan. Baina, azkenean, erabakia aldatu zuen jokaldia bar sisteman ikusi ostean. Atsedenaldia eta gero, Madrilgo taldea erasokorragoa zelairatu zen. Dena den, Alaves sendo ibili zen defentsako lanean eta ondo eutsi zien aurkariaren erasoko jokaldiei. Gainera, kontraerasoan min egiteko aukerak izan zituen Luis García Plazak zuzendatutako taldeak, baina azken pasean asmatzea falta izan zitzaion.
Azken minutuan atzean sartuta eman zituen Alavesek, baina gehiegi sufritu gabe, defentsako lan onari esker. Luzapenean Arabako taldeak bigarren gola sartu zuen, kontraerasoko jokaldi bikaina ezin hobeto amaitu zuen Luis Riojak, gol ikusgarria eginez 2-0 markagailuan. Bestalde, Errealak ezin izan zuen garaipena lortu Getaferen aurka 1-1. Talde txuri-urdinak ondo ekin zion neurketari, eta gola sartu zuen 13. minutuan Barrenetxeak Soria atezaina gainditu zuen. Bekerren erdiraketa errematatu eta baloia aurkariaren atean sartuta. Lehen gola sartu ostean Realak kontragolpean izan zuen neurketa. Hala ere, 30. minutuan Madrilgo taldeak lehia berdindu zuen Oskarren golari esker. Holan bukatu zen norgehiagoka, bana eta Erreala 6. postura eusten du Betis eta Valentziaren aurkako lehian. Atletikek berdinketa lortu zuen Granadaren aurka San Mamesen, ostiralan jokatutako partidan. Guruzeta zurigorrien gola egin zuen, baina Iñaki Williams bere atean sartu zuen gola hasi bezain laster, zoritxarreko jokaldi batean. Azkenik Osasuna porrota bat jaso zuen Madrilen, Rayo Vallecanoren aurka. Aurretik jarri zen markagailuan Moi Gomezen golari esker, baina bigarren zatian Txabarrik eta Isi Palazonek buelta eman zuen markagailuari. Bigarren mailan Eibarrek mendean hartu zuen Alkorkon, 2-0 Ipuruan, eta lehen mailara zuzenean igotzeko postuan segitzen du. Armagien golak Bautistak eta Korpasek sartu zituzten. Alkorkonek bat gutxiagorekin jokatu zuen bigarren zatian, eta garaipen honi esker Eibarrek bigarren tokian jarraitzen du Hypermotion Ligako sailkapenean. Amorebietak berriz Lezaman galdu zuen Valladoliden aurka larun batean. Garreta ikusi zuen txartel gorria baldintzatu zuen partidua. Azkenean, Zornotxakoak 3 galdu zuten eta jaitsiera postuetan jarraitzen dute. Asteburuko berri garrantzitsuenetariko bat tenizan eman da gure Garbine Muguruzaren iragarpenarekin. 2023tik ez zuen jokatzen, baina larun bat honetan bere kirol ibilbidea amaitutzat eman du. Caracasoko tenislariak WTA-ko 10 titulo bereganatu ditu bere kirol ibilbidean, besteak beste 2016ko Roland Garros, Serena Williams hartu zuen mendean, 2017ko Wimbledon Venus Williams irabazi zion, eta 2021ko WTA-ko finaleko garaikurra. Halaber, munduko tenislari onena izendatu zuten 2017an, munduko sailkapeneko lehen tokia eskuratu eta gero. Eta bukatzeko pilota, buruz-buruko txapelketa jokatzen ari da finala urdeneko ligazka hain zuzen ere. Lasok altuna jipoitu zuen lehen jardunaldia itxi zuen partidan, 7-22 Bilbon jokatutakoa. Gainera, Zabalaren garipenak finalerdietarako txartela eman zion Iñaki Artolari. Erriozarra, 11-22 gaiendu zitzaion Joseba Eskurdiari Labriten jokatutako partidan, eta Nafarra, ia aukerarik gabe geratu zen azken jardunaldiari begira. Iñaki Artolak 2 partidatik 2 irabazi zituen buruz-buruko txapelketako finala ordenetako ligazkan. Bigarren jardunaldian 8-22 irabazi zion Aitor Elordiri erakustaldia emanda. Kulturan Gasteizko 3. film laburren nazioarteko jaialdia dugu albiste, Adi Zinema lehiaketaren xetasunei. 50 film eskainiko ditu Gasteizko film laburren nazioarteko jaialdiaren 3. edizioak. Maiatzaren 6 eta 11 bitartean izango da jaialdia, eta Vital Fundazioak kulturunean izango dira proiekzioak. Euskal Herriko zein nazioarteko film laburrak izango ditugu ikusgai, aurkeztutako 1500 artean hautatutako hoberenak. Sail ofizialak 30 film hartuko ditu. Zientzia fikzioa, komedia, drama, genero ezberdinetako pelikulak egongo dira sail honetan. Horien artean, fikziozko film labur oneraren Goya saria jaso duen Guillermo Garziak zuzendutako Aunque ez de noche. Baita 5 film arabar ere, Bea de Silvaren Hadas besteak beste. 15 pelikula izango ditugu Eusko Atala sailean. Lara Izagirre, David Pérez Sañudo eta Tamara Lukariniren lanak izango ditugu ikusgai sail honen baitan. Azkenik, 5 film labur hartuko dute parte nazioarteko sailean. Cannes, Venezia edo Berlineko jaialdietan sarritutako lanak bilduko ditu, maiatzaren 11ko amaiera galan proiektatuko direnak.
Emanaldiak maiatzaren 6 eta 10 bitartean, arratsaldero izango dira 5 aurrera Vital Fundazioa kulturunean. Fundazioaren webgunean eskuratu daitezke bai abonuak 15 euroko prezioarekin, zein eguneroko sarrerak 2 edo 3 euroko prezioarekin. Musikagintzan, pasaden larun batean iragarri zuen Fermin Muguruzak 2013 urtetik eszenoteki handietara igo gabe egon ondoren, taula gainera itzuliko zela bere urtebetetze egunean eskainiko duen kontzertua jakinarazteko. Lehen hitzordua abenduaren 20 finkatu zen Bilbo Arenan, baina sarrera guztiak berehala agortuta hurrengo egunerako beste hitzordu bat jartzea erabaki zen. Bihar jarriko dira bigarren kontzertu honen sarrerak salgai goizeko 10:00. Aizue, gauza bat, geure da garaipena. Hemen gaude oraindikan eta aukera dugu hau egiteko. Eta jendea sostengua ematen digu. Hau gertatu zenean, nire esaten dizute, justo Valentziakoa, eta gero Itziar Ituño, eta berriz ere Egurra, eta hola, joan nintzen Palestinaren aldeko manifestaziora, kulturgileok konbokatu genuena, eta hola, eta ez dakizu zen jende horre, haupa Fermin, eutxi. Eta hori oso garrantzitsua da niretzat, jakitea, garrantzitsua dela baita ere jendearentzako ez etxitzea. Eta esatea, bera, eske ezin dut gehiago, ez? Ez eta zenbait momentutan, dudarik gabe, agituta zentzen zara. Baina, garrantzi hori esatea, bera, baik ezo bat, hemen dago. Eta gainera, kontzertu batean, ospatuko du. Hau da gure garaipena. Se lo quiero dedicar a un compañero que también está siendo víctima de un ataque que se llama Fermín Muguruza. Sarri, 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 sarri. ¡Viva tú! Para nuestro único periódico en euskera y para su director, Marcelo Tamendi, que está aquí con nosotros. Zaten da Black Euskaraz When we Black is better Black is better Musikagintzan gabiltzala, 6 talde izango dugu aste hontako musika zuzenean telebista saioan, Koldo. Aste honetako musika zuzenean telebista saioan Karma taldea ezagutuko dugu. Baxe Nafarroa eta Lapurdiko 3 musikariek osatzen dute banda, eta duela 2 urtetik daude martxan. Benjamin, basua jotzen, Miguel, baterian, eta Antion, gitarra eta ahotsetan dira Karma, eta esan bezala 2 urteko musika bidea dute. Abiada biziko bidea egin du taldeak, duela 2 urte elkartu, kantuak sortu, estudiora joan eta grabatu, eta dagoeneko kalean dute talderen aurkezpen txartela den Odolean dena diskoa, 6 kantuz osaturiko lan txikia. Esan bezala, taldearen lehen kontzertuak disko argitaratu eta gero eman zituzten. Horrela, entsegu lokaleko lana importante izan zen taldearentzako. Lehen zirriborroekin osatu zituzten lehen kantuak eta hoiekin Bastidara joan ziren bertan grabatzeko. Talde eran grabatu zituzten kantuak, hau da, bateria, gitarra eta basua batera joz grabaketa sesiotan, gero ahotsak eta azpia ahotsak sartzeko. Musikalki rock giroetan dator Karma taldea. Rock energikoa dela esan daiteke. 3 musikariek osatzen dute banda eta tresna bakoitzak bere garrantzia du taldearen joeran. Miguelek jotzen du bateria. Bateri golpe zehatzak eta jostariak lantzen ditu, indartsuak eta erabatekoak. Basuak berriz Benjaminen lana dira. 5 sokako basua jotzen du berak. Metaletik dator eta nabaritzen zaio ikutu hori. Rockerako bestelako amplifikadoreak eta pedalerak erabili izan ditu, taldeak behar duen soinua lortzeko. Taldearen emaitza rockeroa da, gitarreroa, baino zuzenean gitarra bakarrarekin egiten dute aurrera. Antionen ardura da hori, eta horretarako pedalera ezberdinak eta amplifikadore bi erabiltzen ditu zuzeneko emanaldietarako. Dena borobiltzen, bere ahotsa dago, melodikoa eta garratza nahi duenean. Musikari gazteak dira, aurretik 3 bitxiloreak izeneko musika egitasmoak egin zuten topo, eta talde hau amaitzean Karma sortu zuten, musikalki rock giroetara bideratuz proposamen berria.
Musikalki rock ordenaetan dator taldean. Erreferentzi zuzen bat berri txarrak izan daiteke. Musika ere horretan kokatzen bai da talderen jarduna. Hala ere, argitaratu dituzten 6 kantuetan badira bestelako kantuak ere. Diskonetan bildu dituzten kantu azkar eta melodikoekin batera badira beste tendentzia batzuk. Eta bide horretan garapen handiko kantu bat ere bildu daiteke kantu honetan. Lasai hasi eta eztanda egiten duten horietakoak. 2023ko ekainean eskaini zuten lehen kontzertua, eta geroztik agertokietan ibili dira gora eta bera. Nagusiki Ipar Euskal Herrian eskaini dituzte kontzertuak, eta hegoaldean kontzertuak eskaintzeko gogoz da banda. Abenduan, Durangoko azokan izan ziren ahotsenea gunean jotzen, eta bideo hori zuzenean ikusi daiteke YouTube kanalean ere. Bideo honetan, Kristonak, Zea Maiz edo Gatibu bezalako taldeekin aritu izan dira, eta taldearen eremu naturala den agertokietan sakondu nahi du bandak. Egun odolean dena aurkezten ari da taldea zuzenean, hori dute helburu nagusia, baino era berean entsegu lokalean ere ari dira kantu berriak sortzen. Epe ertain batean aurrera begira agian beste disko bat izango denaren zirriborroak lantzen. Diskoa plataforma digital guztietan entzun daiteke, bai eta CD formatoan eskuratu ere taldearen Bandcamp gunean. Esan bezala, ostegun honetan, Karma taldea izango dugu protagonista musika zuzenean telebista saioan. Gabeko 10:00 aurrera hemen, 11 telebistako pantailetan, eta nahi eran sarean 11.eus atari digitalean. Sant Elmo Museoak Euskal Artearen aretoa berritu du 100 urte modernoa eta edo garaikidea. Peio Agirre da komisarioa eta iraupen luzeko aldi baterako erakusketa gisa planteatzen da. Sant Elmo Museoak Euskal Artearen aretoa berritu du 100 urte modernoa eta edo garaikidea. Peio Agirre da komisarioa eta iraupen luzeko aldi baterako erakusketa gisa planteatu dute. Honekin amaitutzat ematen da museoko arte aretoen berrikuntza. Erakusketa honetan berrikuntza bat egin dugu Sant Elmo Museoan, eta hau Euskal Artearen aretoa izan da azkeneko 14 urteetan. Eta erakusketa honetan arte garaikidea sartu izan dugu. Lehenengo erakusketan apur bat 80 hamarkadan geratzen zen, eta berritzea nolabait beharrezkoa zen. Orokorrean Euskal Artean izan diren belaunaldiak eta mugimenduak aurkezten dira erakusketa honetan. Azkeneko 100 urtean, hau da 20 hamarkadetatik hasita, gaur egunera arte ezta. Orduan erakusketan medio desberdinak daude, dago pintura, eskultura, grabatua, marrazketa, bideoa, eta medio guzti hauek elkarrizketa batean daude, eta baita ere belaunaldi desberdinetako artisten artean elkarrizketak daude. Adibidez, hemen atzekaldean ikusten ditugun 2 artisten artean dago elkarrizketa bat. Artista belaunaldi berdinekoak dira, baina bi tankerako margoak dira, 2 paisai. Adibidez, ezkerrean Jose Grazenea, Hondarribiko pintorearen Pasaia portuaren margo hau da retratu edo paisai industriala, baina tankera edo ikutu kubista batekin. Eta oso tratamendu antzerakoa du Gonzalo Txillidaren beste marrazketa hau, Segovia hiriarena, baina kolore aldetik oso desberdinak, baina tratamendu aldetik formalki oso tankerakoak, oso antzerakoak. Bien artean holako konexioa azpimarratu izan nahi dut. Erakusketa barrena jarraituz, oso garrantzitsua da baita ere eta beharrezkoa zen, apur bat Euskal Artearen pizkundea, arte modernoaren pizkundeari buruz,
zenbait artista edo gaur inguruko euskal arteari buruz oso garrantzitsua izan ziren artistak erakustea, ezta. Hemen gure atzekaldean ikusten dugun bezala, badaude Jorge Oteiza, Nestor Bazterretxea, Jose Antonio Ziztiaga eta Zumetaren artelanak. Eta baita ere erakusketan zehar beste belaunaldi berdineko artistak daude. Euskal artean oso ezagunak direnak, Eduardo Txillida, Amable Arias, Remigio Mendiburu eta Rafael Ruiz Balerdi. Erakusketa aretoaren erdikaldea edo zentroa dira artista hauek eta belaunaldi hauek. Baita ere, erakusketan zehar emakumearen presentzia edo emakume sortzaileen presentzia garrantzitsua da eta baita ere saiatu naiz feminismo diskurtsoak eta emakumeen artelanak erakustea eta adibidez nire atzekaldean dauden 3 artistak oso garrantzitsua dira. Adibidez, Marta Cardenasen autorretratu politau, bere estudioan, baina burugabe, zentzu oso politiko eta konkretua duen artelan bat, baina baita ere oso garrantzitsua izan diren beste artista batzuk, Esther Ferreren adibidez, edo Rosa Valverderen Kutsatxo txikia. Denok badakigu Euskal artean eskulturak izan duen pixua, Oteizatik hasita, eta tradizio hura gaur egungo belaunalditan eta oso nabarmena da, ezta. Badaude eskultore oparoak, badaude eskultore erakusketan zehar, zenbat eskultore, baina azpimarratu nahiko nuke June Cresporen lan hau, momentu honetan Guggenheim Museoan duen erakusketa handi bat du, eta artista honen eskultura hau izan da nahiko inkorporazio berri bat San Telmoko funtsetara eta interesatzen zait hau azpimarratzea, eskultura hau, June Cresporen eskultura hau. Iruñaragoa, orain Iruñako duguna dantza taldearekin bildu da Hamaika Telebista. Mila 1959 urtean erabaki zuen Iruñeko udalak dantza talde propio bat sortzea, hiriko hainbat jaiekitalditan parte hartu ahal izateko. Horrela, San Saturnino eguna duguna Iruñeko dantzariak udal dantza taldearen lehen hitzordu publikoa bihurtu zen. Bere sorreraren 75. urteurrena dela eta Kondestable Jauregiak adiski dantzan erakusketa hartu du. Erakusketa honek taldearen istorioa aztertzen du eta 10.000 dantzari baino gehiago igaro dira sortu zirenetik gaur arte. Aritzi Ibanez duguna taldeko zuzendaria eta dantzaria da eta erakusketara bertaratu gara haien istorioak gertutik ezagutzeko. Urteurrena joan den azaroan bete zuten arren, urte osoko egitaraua prestatu dute. Honen harira, Koloreaga Euskal Herriko festagileak koloreztatzeko liburuskaren 02 bertsioak kaleratu dute. 14 urte pasa dira lehenengo bertsioak kaleratu zutenetik eta liburuak hainbat aldaketa izan ditu. Berean, 14 urte hauetan ere dantzaren alorrean gertatu dira hainbat aldaketa eta horietako batzuk edo esanen nuke garrantzitsuenak generoarekin zerikusia dutenak, ez? Lehen gizonezkoek bakarrik egiten zituzten dantza horietako batzuk gaur egun genero bereizketarik gabe egiten dira eta gainera dantza errepertorio berriak ere sortu dira, tradiziozko bokazioa duten dantzak eta iruditzen zitzaidan edo zitzaigun interesgarria zela hori, ez? Azkenean askotan eta jadanik 24 urte daramatzagu 21. mendean, baina askotan dantzatzen dugu oraindik ere 20. mendeko ereduko dantzak, ez? Asisko Urmen eta Marrazkilariak parte hartu du liburuska honetan berriro ere.
Euskal Herriko dantza ezberdinak aipatzearren, Aritzek batzuk aipatu dizkigu. Iruñetik hasita agertzen dira Iruñeko tradizio ezberdinak, etxetik hastearren gure azken urtetan sortu ditugun dantza propio horietatik batzuk, esate baterako San Fermin aldapakoaren ezpata dantza edo San Ferminetako trokeo dantzak, baina Iruñeko beste tradizio batzuk ere, Iruñkokoa esate baterako azken urte hauetan egin den libertimendua Iruñan, edo San Lorenzoko dantzantena, hori, 1987an okerez banai sortu zuten, eta hasieran gizonezkoek bakarrik dantzatzen zuten, eta orain genero bereizketarik gabe egiten dute, edo Iruña taldekoen animalien dantzak sartu ditugu. Nafarroako beste batzuk ere, Otsagabikoak, Tuterako Aldezarreko palotea doa, hori ere errepertorio berri bat. Adiskidantzan titulua duen erakusketa 3 astez Kondestable Jauregian ikusgai egon da. Erakusketa 4 ataletan eta 2 espazio bereizitan egituratzen da. Sarreran, lehen partea da gaur egun jendeak duguna kaleetan ikusterakoan ze ezagutzen alduen gaur egun, ez? Esate baterako nola Iruñeko hiri gorpuztuaren parte den, eta beraz, dantza horiek nola sortu genituen, hor ere lehen parte horretan agertzen dugu, eta badira erabiltzen ditugun jantziak, maniki batzuen bitartez, eta gero ikusentzunezko txiki bat ere egin dugu, taldeko belaunaldi ezberdinetako jendeak elkarrizketatuz. Pixka bat paneletan modu hotzagoan kontatzen dugun hori konta dezaten haien esperientziatik, ez? Eta izan dadin kontakizun pixka beroago bat edo gertukoago bat. Eta gero behin partira sartuta, horko lehen pareta horretan jarri dugu pixka bat aurrekariak, lehen aipatzen nuen nola udalak sortu zuen 1989 urtean gure dantza taldea, baina 16. mendetik badira testigantzak Iruñan dantzatzen zela esate baterako San Ferminetako prozesioan. Batzuk ziren Iruñeko taldeak, beste batzuk kanpotik etorritakoak, tradizio hori luzea eta aberatsa izan da, baina 19. mendean nioen bezala gerra kontu eta modaldaketa kontu eta hola eten zen tradizio hori. Eta 20. mendearen erditsuan Iruñeko udalak erabaki zuen tradizio horri jarraikiz, dantza talde propioa sortzea. Erakusketaz gain, hainbat jarduera antolatu dira duguna eta dantzak ordezkatzen duena iruindarrei hurbiltzeko. Urte hurrena azken momentura arte esprimitu nahi izan dute eta gauza bereziak prestatu dituzte. Aritzek aurreratu digunez, taldearen historia laburbiltzen duen liburu bat kaleratu nahi dute. Beraz, Aritz taldean egon den urte horiek bereziak eta paregabeak izan direla gogoratu du. Eta beraz, argi geratu zaigu duguna dantza taldea bakarra dagoela. Nik urte asko daramatzat taldean, 30 urte dantzan, txikien taldean sartu nintzen, eta gero zuzendari bezala 22, beraz, ez dakiz esan. Niretako da nire bizitzaren parte handi bat. Kriston lana egin dugu, kosta zaigu eta pasaitugu gure penak eta gure izerdiak, baina azkenean merezi izan du eta hori da niri geratzen zaidan hauko zaporea.